Gaur egun oso garrantzitsua da edo ostirala egun garrantzitsua izango da tabakaleraren historian eta hiritar ororentzako azkenean badira hainbat urte tabakaleraren ideia martxan jarri zela eta jende askok parte hartu du ideatze honetan, lantalde ugari egon dira, kontseilari eta bar, eta guztien lana eta esfortzuari esker, azkenik errealitate bat bihurtzen ari da, eta ostiralean irekiko ditugu ateak. Asko gustatuko litzaiguke bertara hiritarroro etortzea, azken finean irekiera publiko bat da, eta gogoan bia daukagu eraikina erakusteaz gain, edukiak ere jartzea eraikinan bere potentzialitatea ikusteko. Ez? Beraz, ostiralean arratsaldeko seitatik aurrera hasiko ditugu ekimenak. Batez ere ostirala izango da espazioa bisitatu eta gauzak ikusi ahal izatea, baina aste bukarara begira egongo dira hainbat aktivitate. Berdin ez da beharrezkoa inskripzioa, bai zinemarako, ostiral larun batean markatu arratsaldeko 7etan izango da zinemaren inaugurazio hori. 10etan beste jarduera bat egongo da zineman, Isidoro Balkartel Medinarekin, eta bi saio horietako bai egongo direla gonbidapenak informazio puntuan, baina bestela ere 10etatik, goizeko 10etatik hasita gabeko 10ak arte jarduerak egongo dira, eta bueno, bertaratzea, espazio bat deskurritzea, eta batez ere kuriositate hori eukitzea, espazioa ezagutu eta bertan egingo ditugun edukiak ezagutzea. Orain egin dugu tabakalerara bisita, solairu berritik sartu gara, edo sarrera berritik, 0 solairuan egongo litzatekeena. 0 eta lehenengo solairuak bai dauela aurreikusiak mugimendu handiena jasateko. Azken finean bertan daude erakusketa tokiak eta kontsumorako espazioak, ez? Hau da, 0. espazio horretan, solairu horretan markatu kafetegia legoke, iniziatiba txikiekin, kultur iniziatiba txikiekin, salmenta puntu bat egiteko dute, naiz eta erakusketa txikiak eta barrere izan, kutxak erakusketa aretoa ere bertan izango du, eta tabakaleraren sotoa edo bodega izaneko espazioan proiektu berezi bat egongo da langile hoiekin egindako. Lehenengo solairura pasatu ezkero erakusketa aretoa dugu da, tabakaleraren erakusketa aretoa, zinema, sala zeta edo erabilera anitzetako sala, bertan ekimen eta ekitali desberdinak egongo dira, eta ondoren kutxa gozkan beste bi espazio bat, musikara dedikatua eta bestea artera. Bigarren solairura igo ezkero, zinemaldia eta filmatilaren bulegoak izango genituzke, filmatilak ere bertatik emango ditu ikertzaileentzako zerbitzuak eta baliabideak izango ditu, eta bestalde tabakalerako sorkuntza liburutegia egongo litzateke, abenduan martxan jarriko dena. Hirugarren solairura igo ezkero, tabakalerako bulegoak daude, gero ekoizpenera dedikatutako espazioak artistentzako, azken finean artistentzako lantegi bat ere bada tabakalera, eta beraiei bideratutako baliabideak eta zerbitzuak bertatik emango dira. Iriki Labs ere bertan kokatuko da, 2016ean hasi zuen ibilbidea, eta orain irekiera berriarekin tabakalera nona datoz, bidaiak 11an bertan jarriko dira martxan. Eta solairu honetan, espazio honetan zuen, Etxeparitze Euskal Institutuaren sedea egongo da, Zine Euskaldiren bulegoa, eta Impact Hub proiektuak bertan, bueno, abendu partera jarriko ditu abian bere programak eta zerbitzuak. Laugarren solairura igo ezkero, kutxaren solairua da batez ere, edo kutxaren espazioak eta programa dago. Gero azotea izeneko espazio ireki bat egongo da, bertan bai egingo direla aktibitateak, baino gero gehiago agian udara begira eta bueno, alkilerretako ere egongo da prest. Eta azken solairua, 5. Prisma hau da, bertan gaude oraintxe bertan. Bi eren daude dedikatuak jatetxera, azaroa abenduen partean irekiko duena, eta beste erena espazio publikoa da, edo horretorri daiteke eraikina irekia dagoen bitartean, eta oraintxe bertan bertako terrazan gaude.